Estatu Batuetatik moda berri bat iritsi da Euskal Herrira. Moda hau wardrobing deitzen da eta arropa erosi, erabili eta ondoren berriro itzultzean datza. Ekane, Ian Mosh dendan wardrobingaren eraginik nabaritzen alduzute? Bueno, batzutan gerta daiteke. Normalean bueltatzen duten jantziak, ondo daude. Baina ez dakigu erabili dituzten edo ez lehenago. Guk pentsa nahi dugu ezetz, bestela izango litzateke arazoren bat. Dendetan zuk uste duzu egiten dela hau? Antziak erosi, erabili eta gero itzuli. Gerta daiteke, ze emakumeak oso kapritxosoak gara. Batez ere emakumeak, ez da? Bai. Eta, agian hartzen duzu soineko bat, ez dakit estrenatzen duzu edo, eta gero hori joaten zara dendara, eta hartzen duzu, usten duzu hori, eta beste estreno bat hartzen duzu. Estatu Batuetan poblazioaren 75% aitortu du wardrobinga egiten duela. Eta Euskal Herrian, egiten aldugu wardrobinga? Arropak erosten ditugu, gero jartzen ditugu, eta berriro itxotzen dugu arropa dendara. Normalean lagunen artean egiten dezuten praktika bada? Trikimailuak dira, uste dut legez kanpoko dagoela, baina bai, esan dezaket baietz. Txikiagoa ginenean lagun batek hartzen zuen adibidez txamarra bat, gau baterako esion kentzen etiketa eta gero bueltatzen zuen. Eta horrela beti, estreno, ez da? Bai, hori da, baina nik ez dut ondo ikusten. Aurpegi gogorra eukitza da, ez? Hori da. Ez, krisian gaude, orduan, zergatik ez. Zer da, krisiarengatik edo kapritxoarengatik? Krisiarengatik eta kapritxoarengatik, biak, ez da? Nik uste dut kapritxoa, nik hau ezagutzen dut krisiaren aurretik. Bai, aspaldiko kontua da orduan. Bai, nik hau, oindala 6 bat urte edo lan ezagutu naban. Kapritxoengatik edo arazo ekonomikoengatik. Kontua da, wardrobinga Euskal Herrian geroz eta eratuagoa dagoela. Bilbotik Naiara Gago Euskal Herria zuzenean.